Gaurkoan, maiatzan zehar ospatuko diren, eskualdean burutuko diren Palestinaren ingurun ospatuko diren ekitaldi ezberdin batzuk aurkeztea gatoz. Beste batzutan esan dugun bezala, Mendebaldeko Sahararekin ere, badaude Euskal Herriak bihotzean dituen zenbait herri, ez? Eta horitako bat, Palestina da, ez? Bi herri, bi gatazka, eta elkartasuna tarteko, ez? Urtero dozenaka dira euskaldunak joaten direnak Palestinara beraien elkartasuna adieraztera, eta hemen Euskal Herrian ere Palestinarekin zerikusi duten ekitaldiak eta ugariak izaten dira urtean zehar, ezta? Gaur, maiatzan gaudenez, Nakban inguruan antolaturiko zenbait ekitaldi aurkeztera gatoz. Nakba Palestinarrentzako egun ilun bada eta data ilunak dira. Nakba maiatzaren 15ean ospatzen da eta Palestinarrentzat beraien exodoa eta beraien lurretatikan bota zituzteneko konmemorazioa edo horren berri ematen duen ekitaldia da, ez? Beraz, 1946-48an Israeleko Estadua sortzen ari zen hortan, eman zan exodoa gogoratzen da Nakbaren bidez. Beraz, horri eta Palestinaren gaia berriz ere kontutan hartzeko, zenbait ekitaldi antolatu dira asteburu honetan, larunbat honetan, maiatzaren 12an, Alegin Euskal Herria Palestina sareak antolatutako Palestina eguna egongo da, eta datorren asteburuan, maiatzaren 19an, hain zuzen, Tolosan, Jerusalemeko artista batek oparitutako Tolosar herriari oparitu dion plaka bat jarriko da Emeteri Garrese parkean, eta horrekin batera beste zenbait ekitaldi eta egun osoko jardunaldi bat ospatuko da Tolosan, esan bezala maiatzaren 19an. Beraz, sarreratxo eta gero, Alegin Euskal Herria Palestina eguna antolatu dutenei hitza emango diegu, eta ostean Tolosan antolatuko ekintza edo jarduera antolatu dutenei emango diegu hitza, bakoitzaren goitiberakoak esplikatu ditzaten. Bai, egunon, nik testu irakurriko dut Alegiko udalak eta Euskal Herria Palestina sareak adostutako testuena. Alegiko udalak Tolosaldeko gainerako udalen babesarekin eta Euskal Herria Palestina sarearekin elkarlanean, lehenik eta behin, Alegian maiatzaren 12an izango den Palestina Euskal Herria eguna aurkeztu eta bertara etortzeko gonbita luzatu nahi dizuegu. 2010ko irailean, Alegiako udala eta Al-Ain errefuxiatu guneko senidetze hitzarmena sinatu zuten. Zestoa, Igorre eta Arbizuk egin bezala. Marda, Birzeit eta Nilin Palestinar herriekin. Honela, bi herrien arteko zubilanak eraikitze bidean, mugarri izan nahi luke larunbateko eguna. Aldarrikapen eta festa giroan ospatuz, Palestinarekiko elkartasuna sendotu eta saretzea du helburu ekimenak. Badakigu, une gogorrak direla Palestinarrentzat. Hauek, gozegreban euren eskubideen aldeko borrokan diraute 2000tik gora preso politiko palestinarrek. Kaleetan berriz, protesta eta elkartasun keinuak indartzen ari diren heinean, euren aurkako errepresioak ere gora egiten du. Bitartean, Palestinarren aurkako zapalkuntzak etenik gabe jarraitzen du. Gazako blokeoa, Cisjordaniako apartheid arresia, milioika errefuxiaturen eskubiderik eza, eta bar. Zentzu honetan, Palestina Euskal Herria sarearen oinarrizko aldarriak bere biziko garrantzia du. Palestinarren ondamendi hasi zela 74 urte beteko diren Nakba egunaren ateetan. Izan ere, Palestinarekin elkarlana eta elkartasuna bultzatu behar dira apartheid politikari bizkar emanez, eta modu berean Israelgo estatu sionistarekin harremanak eteteko konpromezua berretsi nahi genuke boikot, desinbertsio eta zigor nazioarteko kanpainari jarraipena emanez. Eta bide batez, gainerako elkarte, eragile, udalerri eta norbanakak ere bide honetan pausu irmoak eman eta boikot, desinbertsio eta zigor deialdiarekin konpromezua har dezazuen eskatu nahi dizuegu. Eta besterik gabe, eskerrak ematearekin batera, datozen egunetan izango diren ekimenen berri eman nahi genizueke.
Alegian maiatzaren 12an egingo da egunaren egitaragoa ondorengoa izangoa. Osteguna arratsaldeko 5:00 porrotxen emanaldia Alegiako kulturretxean. Larunbat 12, Palestina Euskal Herria egunaren baitan, 11etan hasita Olibondo landaketa. 12etan ekitaldia udaletxe plazan. Ondoren, txoko eta postu desberdinak, ala nola, aurren txokoa, kometa tailerra, material postua, uintifada irratsaioa zuzenean, falafel dastatzeko postua, ordu biterrietan herri bazkaria eta dantzari euskaldun eta palestinarrak. 9etan zagiardoa eta 11etan gaztetxean kontzertua. Eta ondoren DJak. Eta besterik gabe, Tolosako Jesusei pasatzea dio hitza. Bueno, vamos a ver. En primer lugar, daros las gracias por publicar y esforzaros al alcalde, a los alcaldes, creo, ¿no?, de Alegría y Tolosa, por la iniciativa esta de recordar el Nakba o el desastre de los palestinos. Tenemos que recordar que el Nakba no empieza en el 15 de mayo, como estamos establecido oficialmente, sino que empieza el 9 de abril con los crímenes de la aldea de Yes de Sin. A partir de ahí no podemos olvidar a todas estas familias, a toda esta gente desplazada, y tenemos que tener un recordatorio idéntico o similar al que tuvimos nosotros cuando nos bombardearon en Guernica. No podemos olvidar, como seres humanos, y como seres humanos no de participar en cada una de las iniciativas que se tienen en favor de los derechos humanos, cosa que tan manoseadamente está siendo en Tolosa, en Euskal Herria, sobre todo, manoseado el fin de derechos humanos. Vamos a recordarles a todos los partidos políticos que de una vez por todas Nakba no sea ya el final de una tragedia que comenzó y que sigue continuando en Palestina y que en el fondo nos afecta a todos los seres humanos. No es normal que se siga asesinando, que se siga expropiando y expulsando de sus casas, y los medios de comunicación, aunque parezca que aquí sea esto una especie de contradicción, sean precisamente estos medios de comunicación que silencian y contribuyen precisamente a la ocupación. No es normal eso. No podemos, como seres humanos, no podemos permitir que precisamente que nos vengan diciendo o presentándonos pancartas diciendo para la libertad, que el periodismo, libertad del periodismo y todo esto, y luego nos encontremos con que no sean capaces de siquiera escribir 4 líneas, y digo bien, 4 líneas en favor del pueblo palestino de las masacres. No es normal. Eso por una parte. La iniciativa que tenemos ahora nosotros desde el día 10 al 20 es una exposición de fotografías en la Casa de Cultura de Tolosa. Después inauguraremos el 19 el monolito en recuerdo del Nakba, y tendremos ahí chistularis, tendremos danzaris, bercholaris, berchos que serán no solamente bercholaris euskaldunes, sino que incluso van a ser berchos palestinos recitados en euskera, en erdera y en árabe. Y haremos luego al final una cena que de acuerdo con la Casa de Jubilados de Tolosa nos han cedido la cocina precisamente para hacer una cocina árabe palestina, y bueno, todo el que quiera participar está invitado. Nada más. Muchas gracias. Esperemos que este mal sueño, esta pesadilla acabe.